Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: zerra, izena, material gogorrak ebakitzeko erreminta, ertzean hortzail bat duen altzairu tenplatuzko horri edo disko formakoa. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu zerra hitzarentzat: epaiki, sega. Hainbat hiztegitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Joseba Sarriona Indiaren lagun izoztua liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Oraindik ere lanean ari dira zerrategian, zerraren intziri borobil eta iraunkorra ozendu egiten da ibai bazterreko isiltasunean.